Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Aitortzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki dakigula, jainko guzti zauzua, eta gure pekatuak barkatu egin gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitu. Hoi jainko, mugak jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalik eskartzen dizugu, ezagaraz dezazula zure errukiaren erraziaz, Katalinan zure sarritzariaren izena, bizidunen liburuan, zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez zure genera Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipotarrei. Zer dio, gu zeruan dugun gure herri, eta itxaro, handik itxaroten dugun zabatzaia, Jesucristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputz ezerezan, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jaunak ezan. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen burutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, zaudete erne, gerrikoa gerrian eta krisailua piztuta. Nagusia eztaietatik noiz etorriko zai daude morroiak bezala. Etorri eta atea jotzen duenerako ireki dezaioten. Zorionekoak nagusiak etortzean erne aurkitzen dituen mutilak. Egia diozuet, beren gerrikoa soinean jantzi eta mailan eseriraziko ditu, eta bera hasiko zaie sarbitzen. Zorionekoak nagusiak horrela partitzen dituen morroiak, naiz gabardian, naiz goizaldean etorri. Badakizue, etxe nagusiak badeki,
gabeko zein ordutan etorriko den lapurra, ez luke etxea zulatzen utziko. Zuek ere prest egon zaitezte, uste ez duzuen ordutan etorriko baita gizonaren semea. Jaunak esana. Gure fedean Jesusek hala erakutsi digulako, mundu hontan gaudela ere, eta mundu hontako gauzak oso modu esan genezake sakonean begiratuz eta gozatuz eta jangoikoak eman dizkigun opariak bezala disfrutatuz, baina Jesusek nahi du halako ikuspegi eskatologikoa izan dezagula. Ohar gaitezela gure bizia ez dela bakarra mundu hontakoa. Ez gaudela hemen mundu honetan betiko, baizik eta gure helburua, gure helmuga beste bizitzan dagoela. Horregatik Jesusek behin da berriz gonbidatzen gaitu errealitate hori ez ahaztutzera, gu holakoak garelako. Ez jakina guk ikara senti dezagun edo guk sufritu dezagun holakorik ez du nahi Jesusek. Nahi du halako konfiantza sakon batekin gure errealitateari erreparatu dezaiogula. Hilkorrak gara, baina badago bizia ere heriotzaren ondoren, eta horretarako prestatzen saiatu behar daukagu. Ez mundu hontako gauzak mespretxatuz edo ez estimatuz, jangoikoak eginak bezala, bere opari edarrak bezala, guk onartuz ordea, baina jakinda ez daudela mundu honetan betiko, eta gure helburua beste horretan dagoena. Jesusek guk horrekin alde gutxiena sufri dezagun, ulertarazi nahi izan digu, egin gaituen jangoikoa ona eta errukitsua dela. Gogoan izan behar dugu, gure mundua, gure bizitza, diren gauza guztiak ez direla kasualitate huts bat inongo zentzurik ez dutena. Baizik eta jangoikoak eginak, jangoikoak maitatuak gerala guztiok. Eta hori da errealitate bat, Jesusek guk oso garbi edukitzea nahi duena, mundu hontan gauden bitartean hobeki bizi gaitezen, eta baita ere, heriotzaren ondoren, beti ere zoriontasun hori irits dezagun. Berak guretzako maitasunez prestatua daukan bezala. Gaurkoan, Katalunia desberdintzea tokatu zaigu. Fede sakoniko emakumea. Berak esan genezake, perspektiba ikuspegi eskatologiko hau txikitatik bere bizi osoan eduki izan duela. Gurea, baino askozaz ere bizitza gogorragoa tokatu izan zaie, belaunaldi honetako pertsonei lana egitea, momentu zailak bizitzea bere bizitzan, eta familia aurrera ateratzea. Guk baino askozaz ere baliabide gutxiagorekin eta meritu handia duen belaunaldi bat despeditzen ari gera. Gaurkoan Katalunian despeditzea tokatu izan zaigu, eta nik esango duke gertutik ezagutu izan ditugun pertsona guzti haiek belaunaldi hartakoak ezagutzea, haiekin tratatzea, guretzako altxor handi bat izango dela, bihotzean beti gorde behar deguna. Benetan guretzako apez bezala, aspaldi ezagutzea tokatu izan zait Katalunia. Bai hemen, bai Ataiur, bai beste baita ere, Juanito gaixotizagolarik, edo hilzelarik, nola zaindu zuen, ze fede sakoneko emakumea nola hartzen dituen joaten izen aldiro, komunio eramatera, elkarrekin errezatzera, nola gauza izan duen artean arrastaka zan ere, honea etortze zan bezetara txikitan jasotako gauza horiei azkeneraino eutxiz. Haientzako, bere bizi horretan, gauzarik handiena, indarrik handiena eman diena, haientzako importanteena izan duena, fedea izan du. Katalina alako emakume izan du da beretzako fedea bizi zuen
bihotzetikan. Horregatik, gaurkoan bere bizian jaragabizko indar hori azken momentu arte eutsi izan dion seinale esan dezake bizitzari azken arte eutsi izan dio Katalinak eta bere fedeari, txikitan jasotako guztiari eta gaur despeditzen geran honetan jangoiko onari, egin gaituen jangoiko errokitsuari Katalinak hainbeste maitatu, hainbeste arrezatu dion, hainbeste sinistu duen jangoiko horri eskatzen diogu bere alabau goiko zeruatan ardezala. Handik Katalinak hemen hainbeste lagundu digun bezala handik ere laguntzen segidezan.
gehiago oraindik bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Eta eskerrak ematen zapitu zuen eta bere ikasleio zien esanez. Hartza zuen eta jartu zioetatik, hau ere gorputza bata zuentzat emango dena. Afalondo berdin garizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleio zien esanez. Hartza zuen eta erantu zioetatik, hau ere orduari garizta bata. Berri eta betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztuen hau nire egitari. Francisco Berazzerekin eta nizizon guztekin berean. Oan esan zona, mundu honetatik zure gana eraman duzun, Katalina, zure zerbitzaria. Eriozean zure zenearekin batekin dena, iztueran ere berarekin bat izan dut. Oan esan zona, biziko itxaropenan duen direin dure zibideak, eta hildako guztiak, alizazen zure berpeigaren. Errukizak izkigu arren du guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Angoikoaren ama Maria duatuarekin, bere senar, Jose Sestorekin, apostol santuekin eta gizan guztietan, zure alizkide izan den santuekin, haiekin batean horrez dezagun. Honen bitartez, honekin eta honela, zuri aita, Bizan eta bizan
Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostoluei bakea uste dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitzaizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Jangoikoaren bildotxa, zortzen zugunduko bekatua, garbi jauna. Jangoikoaren bildotxa, zortzen zugunduko bekatua, garbi jauna. Jangoikoaren bildotxa, zortzen zugunduko Una hemen jangoikoaren bildotxa, munduko bekatua kentzen duen azorio usuak jaunaren deituak.
Gaur, Katalinen hiletan bere bizitza ospatzen du. Bere 83 urteetan denetatik tokatu zaio, baina esan dezakegu bere paz beti saiatu zela persona ona izaten, dena ematen eta txukun. Lagundu bazezaken laguntzen zuen, goxo-goxo eta maitasunez. Izauturunok esan dezakegu hunkigarria eta maitagarria izan dela. Bere familie dena zen beretzat. Ziur aski, okerrak ere entzitun, baina hauek oraindik personagoa egiten zuen. Une gogorrak ere bizitu zituen, baina ez zuen amatu. Jangoikoan zuen fedeak eusten zion, eta orain berarekin eta berak maite izan ditu guzikin egonen da, gurasoak, senidek eta bere senatak. Baina gaur, uste dut, ospatu eta eskertu egin behar dugula gure bizitzan parte izango izana, eta parte garrantzitsue egina. Esan dezakegu bere bizitza txalotzekoa izan dela eta arroi izatekoa. Zauden lekun esan nahi dizugu maite zaitula eta eskerrik asko. Zure bizitza ongi osatue gelditu da. Zorionak. Eta eskerrik asko denoi, familia partez, parrokiaren izenean ere, gaur honiak izeratelako. Ohitura den bezala, bigarren beza izango da, baina biak eta biak zortzi, bere aldeko bigarren beza, biak zortzi izango da amaiketako bezala. Eta orain, kanpo santu aldera abitu horretik, azken erresponsoa karezan izango da. Gure aita, zeru eta zerenak, sanatu zantzaiz.
zuraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erikaz